Igor Urien nazioarteko 3 formulako sari irekiaren erdira gustura iritsi da. Lehenengo urteko helburua betetzeko lanetan ongi ari da eta. Helburue esperientzi eta ikesti esan, da karreraro ikesten gabizela pentsetot eta azken baten ekipora moldatu eta eurek nire konduzioa be moldatzi da azkeneko helburu nagusiaz. Sailkatze saioak garrantzia handia du. Lasterketa ona egiteko ongi irten behar da. Ongi sailkatzea ezinbestekoa da beraz. Hori ingenieriekin lantzen dute. Bi isuek eta telemetria dena begitzen du, ia nun aldun hobetu ekipoko beste batzuekin konparauta, eta horrek egiz esan asko hobetzi laguntzen dago eta azken ikesi jendozu. Klasifikatorien aurren urten eskero bierlekorik handizin egin jegozu, da urten da zure posizio guantetik da. Baina oso atzin urten eskero aurre utzkun biozu eta orduen txe arrizkea goitzozu da iguele gauza komplikau mileikez. Nik hobetu gurotzen bai ekipo eta nik klasifikatoriak ondo itxi da. Azken baten hori hobetu eskero dana errez egoitzen zaku eta ez da golango arrizko handirik. Korapilo estua da hau. Behar bezala sailkatzeko gauza askotxo egin behar dira ongi. Autoaren aerodinamika eta esekidura egoki jarri. Eta mugimendu gehiegi ez dagoenean pistara irten, gurpilak onena emateko moduan daudenean hain zuzen. Pistaren egoera ongi aztertua dagoenean jakina. Lan askotxo eta elkarrekin ongi uztartutakoan bakarrik lortzen da ongi sailkatzea. Eta hori guztia hankaz gora jartzeko era errezena, trafikoa, istripuak eta pistako gorabeherak ere izaten dira. Ingeniarien lana ezinbestekoa da, beraiek dute informazio guztia. Saioan geldialdiak ezinbestekoak dira. Gauzak beste alegin bat egiteko moduan badira, pistara berriz. Huberta Barrizekin urtetan gaienien 3 buelta degozuz denporarik honen egiteko, berotzeku eta bitiretzen. Da zelan kotxe asko dauen, niko gatze izeten da lekurik honen atopetie. Da horretaz aparte, esposu relajik agresibuen atopetan, alik eta buelta harinenetan denpori lortzeko, hain konstanti izen biherrien segiduen denpori etxeko, horretezi matzuek galtze osuz, lau posizio atzeratuz. Normalien klasifikatorizetan parada bat egin da, hartzen dut lehenengoko bueltak errubera sarrakin ero barrizekin egin du, baina printzipioz barrizekin urten eskero goiko pelikuli ero urte deken pelikuli ekentzeko izeten da, karreran errubera garbizekin urtetako. Eta sarrakin urten eskero probate pizti zelan dauen ikusi, da gero geldik eta hortan errubera barrizek bindeko. Da orduen txe, errubera barrizekin 3 buelta dekuz denpori etxeko, baina arazo izeten da, bakoitzak bere momentu edukola hitleini sartzeko ez, orduen zu tiretzen ero basu ez, zuertauleik beste bat pitleinetik urtetan doiela eta errubera gotzak indadoien azkenien geratu itzen zaitu. Parekotasuna handia dago txapelketan, utz txikiena ere larrutik ordaintzen omen da. Egizan nivel asko dau eta edozein faio ero apurate atzeratu eskero, asko igerten dela gero zelan klasifikau zaien. Kategorizia honetan konturetu reglaje kontu oso garantzitu dela, edozein zanain gertu gauzen, edozein desima galtzo zula etapa haitxik edo presinuen gaitxik edo erruberan presinua haitxik edo edozein gora bera haitxik, apur bat gero ikerritzen da klasifikatorizetan. Parekotasuna ez da bakarrik sailkatze saioetako kontua, lasterketetan ere garrantzia handia du. Izeten da oso atzin urtetan karrera gero asko kompliketen da eta
Zeran lehenengo gure kopan lehenengo puntuetan bosgarren posizionora heltzen danadan, atzin urten eskero arriskau egin bizu. Da orduen geixin irabaztuzun momentua sali izeten da eta hortik aurrera gero karreri nahiko ritmoen mantendu eskero jente dana oso gertu egoten eta ez da golan adelantetako momentu askoik. Sailkatze saioetako emaitzak beharturik, Igor Urienek irteeran arriskuak hartu eta erasoan agiatu behar izan du askotan. Irudiak ikusgarriak izan dira. Klasifikatorietan resultagun batekin urten eskero, nire nitzela eurekin burrukan sartuko. Baina atzin urten eskero, komin hartien ez teuko zuolan asko galtzekoik, da azkenin ez teuko burrukan itxeko beste biherrik. Egiz esan, atzin urten eskero, zelan dana gertu gauzen asko goztetan da eta iserrixe bota bida olako posizioetara heltzeko. Niko divertigarrizia dauen burrukia, danok nahiko gertu gauz, da dozein faioa zero bik pasetotzue eta beti zeuz bata besti natzien, trenien esaten dena eta politxe ziren. Tropelaren atzealdeko postuetan ateratzea ez da divertitzeko bakarrik. Etorkizunean gertatuko diren buruz-buruko leietarako prestatzeko ere balio du. Kopakuek zelan montoneran urtetan gaien, danan erdixen urtetan gaien, horrek burrukarako biherra ero moten dago ez. Azken baten horrek beste urte batzuterako esperientzia asko mototu. Aurrin urtetik askotan eskapo ero itxen basa ez da gizu burrukan egiten ez, da holan asko ikesten. Autoa zirkuitu bakoitzerako jarri behar da. Igorrek pista batzuk ezagutzen ditu beste txapelketa batzuetan ere ibili baita, baina ez guztietan. Aurreko urteetan taldeak bildutako informazioaz baliatzen da abadinoko mutila. Etapa topetako esetzen ez dugun zirkuituetan gatza oinzaku, alan dabe ekipoek informazio nahiko dauko aurreko urtietakua. Horraz apur bat moldatu itxenga eta gero nire erara apur bat ipinik otxi ez. Baina gero simuladoriek gero holango ordenadorien da bitxartez azkenien zirkuitu ikesein zenke eta horrek asko laguntzen da. Richard Gonda da kopakoen arteko liderra. Bera, Menkini, Twinham eta Walkinshaw omen dira aurkari gogorrenak. Podioa bitan zapaldu du. Dena dela, lasterketa guztietatik atera du zerbait ona. Eskarmentua hartzeko bidean, denetik ikasten omen da eta. Itze dute karrera guztietatik sozer ikesten dela, eta hori holan eukin je, beste sozer hain ondoen ez ziren, beste karreraetarako gizu zer ez tozun egin biher, da holan esperientzia gehiago hartzozu, eta gero eta jakitxu gehiago lortzozu ez.